Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldean guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 29 dugu, osteguna. Arratsaldean zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ongi? Ondo. Bai. Gero euria egingo duela ematen du, baina Bai, orain ere uste dut nahiko zaparrada botatzen ariela kalean. Langile bat etorri da justu orain Xaloara eta esan digu, ezta? Bai. Euri eta euria arizuela. Bueno, zeren ingurukoa dugu gaurko elkarrizketa. Uste dut euriarekin ez duela inolako zer ikusirik, ez? ez gaur Alain Zulaika dugu, Miala Amagoa bezala ere ezaguna dena, eta trukoren bat egingo digu ere. Oso ongi, primeran. Beraz, lehenengo aldiz ez, uste dut etorriko zaigula Amagoa Xaloara, beraz interesgarria. Eta bestalde batetik gaurkoan Navarraldetik kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, Angel Rekalde Navarraldeko zuzendariak gaurkoan gazte sari batzuk antolatu dituzte eta horren inguruko xehetasun guztiak emanen dizkigu. Gaurkoan zaratak tartean osteguna izan da, saretik izanen du. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1755 urtean, Espainiako Fernando VI erregeak Kantabriako Santander herria hiri izendatu zuen. 1776an, San Frantziskoko badian, Kalifornia, Frantzisko Palou apaizak San Frantzisko Asisko misioa sortu zuen, gaur egun San Frantzisko hiria dena. 2005an, UNESCOk Kanari Handia Irla biosfera erreserba izendatu zuen. Gaur egun munduan 580 eremu geografiko ezberdinak daude titulu hau dutenak. Goazen gaurko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun titularrak. Gaurko lerroburuekin hasteko LGTBI kolektiboaren eskubideak aldarrikatzeko beharra gogorarazi dute milaka lagunek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Eta honekin lotuta Iruñeko udalak ere LGTBI kolektiboaren aldarrikapenekin bat egin zuen atzo. Altsasuko auzian ere badugu albiste gaurkoan Nafarroako gobernuak pasaden urriaren 15ean Altsasun izandako liskarrengatik atxilotutako gazteen egoerari buruz galdetuko dio Barne Ministerioari eta gazteei ezarritako isolamendua eta banatzen neurriak kentzeko eskatuko dio Justizia Ministerioari. Hezkuntzan ere albiste, irakaskuntza ertaineko masterraren aferan kaltetutako irakasleek elkarretaratzea egin dute Nafarroako Parlamentu aurrean. Eta azte hori autobus transfoboaren aurka protesta egitegatik isunak jaso dituzte hainbat herritarrek. Aurrera eginez albisteekin ez behar baten berri eman behar dizuegu Faltzesen gertatutakoa autobidean seinaleztatze lanetan ari zen langile bat harrapatu du kamioi batek, kamioilariak konorteak galdu ondoren. Eta Sanferminetarako ostalaritza establezimenduen ordutegiak luzatzen dituen ebazpena onetsi du Iruñako udalak eta Sanferminekin jarraituz Trump, Rajoy eta Asiron peinen pankartetako protagonistak izango dira. Eta gaurko albisteekin bukatzeko kantu eta hitza zikloari amaiera emateko Izaro abeslari bizkaitarra kontzertu eskainiko du erraldoien txokoan. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu lehenik eta behin Diario de Navarra egunkariarekin. Hauxe dio gaurkoan lerroburu nagusiak, hezkuntzak baztertu egin du interinoei luzapen bat ematea. Solanak akatsak onartu ditu, baina Mendozaren arazoen herentzia dela adierazi du. Plazen esleipena akatzo 2 orduko atzerapena izan zuen. Gaurko argazkiko protagonistak irakasleak ditugu baita ere, Barkosek ez dio harrera egin kontzertatuei, Nafarroako jauregiaren aurrean 500 irakaslek protesta egin dute ezezkoagatik eta luzapen bat eskatu dute. Protesta horretako argazkia ikusi dezakegu Diario de Navarra egunkarian, beste bi albiste nabarmenduko ditugu, bata kirol kontuak
Berenguer ados dago Napolesera joateko eta bukatzeko bilabesetan lehen segurtasun trenkadak estreinatu dira. Bestelako kontuak Diario de Noticias egunkarian, Lerroburuak hauxe dio Nafarrak 6.182 euro inbertitzen ditu biztanle bakoitzeko, aurreko urtean baino 1,183 gehiago. Pertsona bakoitzeko osasunean 1.522 euro inbertitzen dira, hezkuntzan 923 eta politika sozialetan 455 gastu gehien duten arloak dira aipatutako hiru hauek. Gaurko argazkiko protagonistak LGTBI komunitatekoak ditugu eta protestara gerturatu ziren oro, aniztasun sexualaren legean abangoardian dago Nafarroa. Gazteen babes handia ekainaren 28ko manifestazioan eta argazkian esan bezala atzoko manifestazioa Iruñeko kaleetan daukagu. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu, bata Peinen eguna izanen da larunbata honetan, pankarta berriak gainera kaleratuko dituzte lehen aldiz, eta bukatzeko Barainengo jaiak hasi ziren atzo, Anfas elkarteak bota zuen txupinazoa. Aurrera egin dezagun Gara egunkariarekin. Hauxe dio Lerroburuak gaurkoan Gara egunkarien, Madrilek euskal preso baten zigorra eten du gaixotasunagatik. Auzitegi Nazionalak Juan Mari Mariezcurrena aske uztea erabaki du patologia larriagatik. Gaurko argazkiko protagonista mendizale bat dugu, Alberto Zerain, izan ere 5. eguna Alberto Zerainen albisteri gabe Himalaian. Atzo eguraldi txarrak mugatu egin zuen bilaketa eta larunbatean horixe izan zen azkeneko eguna Alberto Zerainekin kontaktua izan zena Mariano Galvanekin batera. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu azalean, bata egun klabea izanen dela Gipuzkoako eskoletako kirol eztabaidan eta bukatzeko Kataluniako funtzionarioak mehatxatu ditu Guardia Zibilak. Aurrera egin dezagun Berri egunkariarekin. Gaurkoan Iruñeko LGTBI manifestazioaren argazki handi bat dugu protagonista, urrats sendoz gorrotoaren kontra, LGTBI komunitatearen aurkako erasoak, estigmatizazioa eta bazterketa salatu dituzte milaka herritarrek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Plazerra borrokarako tresna gisa aldarrikatuz, Miarritzen etzi egingo dute martxa. Beste hiru albiste barkatu gehiago nabarmenduko ditugu, Lerroburu txikiago batean hauxe diote, kolegioetako ikasleek euskara orduen 20% gal ditzaketela ohartarazi dute. Bestalde, politika kontuak Idoia Mendia izango da PSE-ren idazkari nagusi abalak lortuta. Eta bukatzeko martxoaren 3ko hilketen harira kargu hartu diote Martin Villari Madrilen. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Sanferminetako bortxaketan parte hartu zuten 5 gizonek fidantza ordainduta kalera irten nahi dute. Bestalde, eraso sexisten aurkako bideoa gazteek egina eta bideo hori ikusteko aukera dugu agerkarian, eta bukatzeko Muskilda Otsagiarrena da eta ez Elizarena. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur Itzaro abeslariaren kontzertua. Euskarazko kantu eta hitza zikloaren azkenengo astea da eta lana aurkeztuko du. 7:30 arte doako gonbidapenak hartzeko aukera izanen da. Barainengo jaiak. Atzo Barainengo jaiak hasi ziren eta igandera arte iraungo dute. Gaur umeentzako entzierroa, puzgarriak, garagardo festa eta bertsoak izanen dira besteak beste. Larunbatetik igandera Herripagaina auzoko jaiak izanen dira. Egintzak janari herrikoia, urezko zezena, pailazoak, txistorrada, DJ eta bar. Ostiralean Ardoaren gauaren 10. edizioa izanen da. Aurten zirko ikuskizunak, dantzak eta musika egonen dira. Sarrera 20 euro.
Ostiraletik igandera, Iruñako autobus geltoki zaharrean, lehendabiziko Garagardo Artisau Feria izanen da, kontzertu eta DJ ezberdinekin, doako sarrera. Udalerrietako albisteak ezagutzeko unea ailegatu da Larraitzen eskutik. Ekainak 29 dugu gaurkoan ostegune ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Ostegun arratsaldean, hau da gaur bertan, erraldoien txokoan Izaroren lehen lanaren aurkezpena izanen dugu, kontzertuak amaiera emango dio 2 hamarkada baino gehiagoko ibilbidea duen kantu eta hitza euskarazko emanaldi zikloari. Arratsaldeko 8:30 izanen da Izaro abeslariaren kontzertua. Eta Iruñeko udalak onetsi du ostalaritza establezimenduen ordutegiak Sanferminetarako luzatzea, aurreko urteetan bezala uztailaren 7tik 15era, bi data horiek barne ordutegi zabalagoa izanen dute, taberna, kafetegi, jatetxe eta taberna berezietan besteak beste. Nire tokian jarri erakusketak hausnarketarako gunea izan nahi du emakumeen jaietako parte hartze eta dibertsioaren arloan, Kondestable Jauregian ikusgai dago. Eta Iruñeko udalak 107.220 euro banatuko ditu 40 ikastetxeetan eskolaz kanpoko jarduera antolatzeko laguntza izanen da. Eta bukatzeko Oskus eremuan plaza publiko bat sortzeko proiektua aztertuko du Iruñeko udalak. Joan gaitezen Uarte aldera ostegunero egiten dugun moduan, Uarteko liburutegiari dagokionez uztailaren 3tik 14 arte biak barne liburutegia itxita egonen da. Eta bestalde 2017ko ekainaren 29an, hau da gaur bertan, osoko bilkura izanen da Uarteko udalean arratsaldeko 8etan. Eta Uarteko eta Esteribarko udaleen zerbitzuan lan deialdia izanen da administrari laguntzaile izateko lanpostuari dagokionez. Joan gaitezen oraingoan Elortzibar aldera, foruen enparantzan sartzeko obrak eginen dituzte, horren ondorioz trafikoan aldaketak eginen dira. Eta bukatzeko joan gaitezen Oltzako zendeara, 2017 urte honetako udako egitera zabala antolatu dute Oltzako zendean, udal orrialdean ikusgai duzue. Ostegunero egiten dugun moduan parlamentura joateko ordua dugu oraingoan euskararen legearen aldaketa egin dute parlamentuan eta horren inguruan hitz eginen digute aste honetan Iñaki Iriarte UPN alderditik, Unai Ualde Geroa Bai alderditik, David Anaut barkatu EH Bildutik eta Laura Pérez Podemos alderditik. Bai, bueno, herri zerrenda bat pasatu da, zonaldi Euskaldunean egotetik zonalde mistora egotera eta baile bat, atezko bailea pasatu da zonalde mistotik zonalde Euskaldunera. Lege aldaketa bultzatu dutenen arabera, honek balio du eskubideak eraberdintzeko gure ustez, ez gara mintzatzen ari eskubideez, baizik eta hizkuntz zerbitzuez. Eta oraiko hizkuntz politikek jarraikiz gero emaitza izanen da edo izaten ari da dagoeneko euskara ez dakitenek desabantailan agertzia. Bueno, lege honen ondoren Nafarroan indarrean dagoen hizkuntz unifikazio mapa guztiz aldatuko da, zeren eta eremu ez euskaldunean zeuden 54 udalerri eremu mistora eskatu zuten eta horri bide ematen zaio. Eta aldi berean ere, udalerri baten kasuan, eremu mistotik eremu euskaldunera pasatuko da. Baskuentze deritzon foru legea orain euskararen foru lege izen hartuko du, baina garrantzitsua dena gure ustez da orain eremu euskaldunean eta eremu mistoan, eremu ez euskaldunean baino udalerri gehiago egongo direla Nafarroan aurrerantzean. Lege honek nik uste dauzkala zenbait aldaketa, bat kuantitatiboki zenbakitan behar bada oso garrantzitsua, eta da 54 herri, sartuko direla eskualde ez euskaldunetik eskualde mistora. Beste aldaketa bat behar da kualitatiboki garrantzitsuagoa edo
ezberdina, herri bat pasako delako eskualde mistotik eskualde euskaldunera, eta kasu hortan, herri hortan hemendik aurrera hizkuntza ofiziala izango da, eta hori aldaketa esanguratsua da. Eta gero beste lehendabiziko aipatu duen hori, herri asko pasako da eskualde mistora, eta hor, nahiz eta legeak berak eskualde misto oso murritza uzten duen eskubide aldetik, gutxienez bai ematen duela nolabaiteko bidea daukera, udalek borondatea eduki ezkero, euskararen inguruan nolabaiteko bide zabalago bat egiteko. Hor nik uste gehien bat aldaketa hortik datorrela, nolabaiteko borondate horren menpek gelditzen dela euskararen eskubideen bermean eta hizkuntza politikan pauso batzuk gehiago egiteko aukera. Eta aldaketa etorri daiteke, udaloiek hori baliatzen baldin badute, hortik noski azkenean herritarrek somatu dezaketela beren udalerrietan hizkuntza politika sondoxeago bat, eta behar bada hizkuntza eskubideen bermea ere pixka bat olasetatik bermatuago haien hizkuntza eskubideak. 30 urtez, Baskuentziren legea indarrean egon ondoren, azkenean hainbat moldaketa egin dira, besteak beste, aurrerantzean Ley del Baskuentze konplexuz beteriko lege hau zein euskara bere izenez deitzera ere ausartzen ez dena, euskararen legea deituko da. Eta bestaldetik 40 herri baino gehiago pasako dira eremu ez euskaldunetik eremu mistora, eta ondorioz 40.000 baino biztanle gehiago ahal izango dute administraziora haien aukeratzen hizkuntzan jo. Uste dugu zuzenketa hau garrantzitsua dela, aurrera pausu bat dela, herrien autonomi lokala bermatu egiten duena, baino ez du azaleko arazoa konpontzen, zeren hortarako zonifikazioa gainditu beharko genuke. Guk defendatzen dugu euskara ofiziala izan dadila Nafarroa osoan, zeren nahiz eta ofiziala izan, gero planifikazio egokia egin daiteke herri bakoitzaren realitate linguistikoaren arabera, baino aldez aurretik eskubide berdinak bermatu beharko lirateke biztanle guztiontzat eta nafar guztiontzat, azken finean lingua navarrorun guztion hizkuntza da, guztion ondare kulturala, historikoa eta ikuspuntu hortatik ez dira zertan eskubide desberdinak eskaini behar edo desberdinketari egin behar euskaldunak direnen artean eta nafarren artean segun eta ze eremutan bizi diren. Hortunalde hortatik aurrera pausu bat da, baino printzipioz makillajerezko proposamena besterik ez da, eta lanean jarraitu beharko dugu behingoz euskararen legea ofizialtasuna aitortu dezan. Gure ustez guti irabaziko du. Konprenitzen dugu Nafarroan existitzen dela populazioaren parte bat zeinentzat euskara oso importantea den, baina badago bertze populazio bat euskaraekiko interesik ez duena, eta ahalegindu behar gara batzuen eta bertzen interesak bateratzeko. Eta horra, hau bezalako lege importante bat aldatzeko ezinbertzekotzat jotzen dugu kontsentso zabalak erdiestea. Aldaketa honekin, ia 40.000 nafarrek, 44 udalerri horietan bizi direnak, euskararekiko bere hizkuntza eskubideak zabaltzen ikusiko dute. Orain, eremu ez euskaldunean administrazioak ez dauka euskararekiko inolako bete beharrik, eta hemendik aurrera 44 udalerri hauetan administrazioak euskararekiko eta Nafarroako hizkuntz propio bat den heinean sustapen neurriak hartzeko konpromezua hartzen du. Eta guk uste dugu hori oso garrantzitsua dela, eta hitz egiten ari garela ere biztanletsu diren udalerri batzuta, zeren hor dago Zangotza, hor dago Tafaia edo hor dago Iriberri. Irabazi, nik uste irabaziko dugula, baldin eta udalek ireketako ate txiki hori izan ezagun pasa, gurutzatu eta neurri batzuk hartzen baituzte. Orduan uste dut bultzada hortik datorrela, udaloiek guztiek badutela gogo bat eta borondate bat, euskararen alorrean aurrera egiteko. Orduan hori hola baldin badat, uste dute hola dela, segurazki irikitzaien ate hori bultzaka, irikitzea lortu duten ate hori, nolabait erabiliko dutela
duten asmo hori gauzatzeko, eta zenfine, euskararen aldeko politika sendoago bat egiteko, eta herritarren hizkuntza eskubideak bermatzeko. Orduan nik uste irabaziak egin bat hori dela, ez da gauzi ikaragarria, ikusgarria, legeak berak ere ezarri zituen eskualde horietan, eskualde misto utzizulako oso murritz, baina eskualde eskolen are murritzagoa da, orduan hor dagoen alde hori erabiltzen baldin bada, irabazi txiki hori izango dugu, eta nik uste behar bada, mozio hauetatik datorren beste bultzada bada, eskaera bat denek egin dutena, eta da hitz zen ere zonifikazioa egin ditzea, orduan behar bada, honek guztiak ere beste bultzadatxo bat eman izan dio irikin dugun ate handi horri. Besteak beste tabu batekin apurtu izan da, zeren azken finean badirudi barneratu izan dugula normala ez dena, zeren ez da normala tuteran bizitzeagatik administrazioera euskeraz jo ezin izatea, azken finean tuteratarrak, nafartarrak dira ere, eta euskeraz bizitzeko eskubide berberak izan beharko lituzkete, eta besteak beste, hainbeste liskarrekin, beti sortzen dituztenak oposiziotik euskararekin zerikusia duen guzti horrekin, Arartekoaren informe bat jaso genuen, nun esaten zen errealitate linguistikoa aldatzen den arabera eskubideak eta hiritarroi eskaintzen zaizkigun eskubideak ere aldatu beharko liratekeela, ez dela lege aldaezina, eta zentzu hortan aurrera pausu bat izan da. Hori alde batetik eta bestetik akordio programatikoa sinatu genuenean, izquierda-ezkerrak ez zuen inondik inora planteatu nahi euskararen legearen aldaketa. Orain badirudi presioaren ondorioz eta hainbat talde, Podemos aldugu besteak beste, egindako presioaren ondorioz banatu egin da betiko erlazioa nun badirudien euskara defendatzea nazionaltasuna edo nazionalismo kontu bat den, eta guk esan dugu eskubideak direla, eskubide soziolinguistikoak guzti hori eskaini behar zaizkigunak, eta ez duela nazionalismoarekin zerikusirik, ez datorrela bata bestearekin, eta argudio horrekin batera pixkanaka ere izquierda-ezkerraren ikuspuntua aldatuz joan da, eta nik uste dut hori ere aurrera pausu bat izango dela hurrengorako euskararen legea aldatu ahal izateko. Euskararen legea alde batera utzite ikus dezagun zenolako azalpenak ematen dizkiguten politikariek gai librean. Gaur aste honetan legealdi honetako bigarren saioa bukatzea ardoa parlamentuan. Aldaketarako uste dugu urte garrantzitsu bat izan dela. Lau alderdiok, geroa bai EH Bildu, Podemos aldugu eta izquierda-ezkerra gai izan gara aldaketa sendotzen, lan amankomun serio batekin, eta naiz eta UPN, PP eta PSNek oso oposizio gogorra egin aldaketaren kontra. Uxue Barkosen gobernuak zenbait moldaketa, zenbait neurri hartu ditu ere guk aldaketarako positibotzat jotzen ditugunak, eta koordinazio tresnak ere abian jarri ditugu, eta guzti hau guk uste dut bere fruituak izan duela, eta lege garrantzitsuak aurrera eraman direla urte hauetan. Hitz egin dugu euskararen legeari buruz, baina hor dago ere oinarrizko errentaren legea, etxebizitza legea edo aurrekontuak. Geroa bairen aldetik eta hurrengo lan saioaren aurrean, aldaketaren alde lan egiten jarraitzeko konpromezua agertzen dugu. Azken egunotan eztabaidatzen ari gara berriz ere parlamentu honetan Nafarroako azpiegitura baten inguruan, Nafarroako bideaz ari naiz, eta horreko astean osoko bilkuran mozio bat aurkeztu zen, aste honetan ere badago agerraldi bat, lehendakariarekin behar duena, eta hor bai aipatu nahiko nuke da, benetan aipatzeko modukoa delako, nolako tema dagoen azpiegitura handiak egiteko, baina inongo funtsarik gabe. Alegia, badago planteamendu bat, eta da, azpiegitura handiak behar ditugu, zenbat eta handiago ordunda hobe, nahiz eta horren atzean ez dagoen justifikazio ekonomiko bat, edo soziala, edo ingurumenari ere ez zaio gehiegi begiratzen. Orduan,
erabilera politiko bat egiten ari da gai horrekin, herriberarako ura denok nahi dugu noski behar delako, baina horrek ez du esan nahi eta ez, behar dela 21.000 hektaria ureztatzeko ubide bat, hain zuzen ere esetan ari direna ez. Baina aipatutu nahiko nukela, hori politika zahar bat dela, azpiegitura handiak, ahalegita handienak egitea, eta horrek aldaketa bat beharko lukela, uste dut izan dugula denbora eta aukera ikasteko azpiegiturak ez direla itxu-itxuen egin behar, arrazionaltasun bat behar dela, eta gure aldarrikapena behintzat da egiten ditugun gauzak eta egingo ditugun gauzak izan daitezela arrazoi batzuk biratuta, argudiatuta eta benetako behar batzuen gainean eginda. Dakizuenez, Comptos Ganbarak informe bat egin zuen, nun esaten zen Nafarroako zorra 2000. Urtean 458 milioi eurokoa zela eta 2015. Urtean pasatu izan zen 3.323 milioietara. Zer esan nahi du honek? Zorra dela medio, askotan ezin dugula politika publikoetan inbertitu, ez hezkuntzan, osasungintzan, zorra hori ordaindu beharra dagoelako. Horregatik ezin dugu ulertu aldaketaren gobernuak orain prestazio handiko trena planteatzea. Zergatik, horrek suposatuko lukelako zorra ere handitu behar izatea eta beraz ezin da gauza bat eta kontrakoa eskaini. Hau da, ezin duzu trena edo eredu tren hori defendatu eta gero oinarrizko ongizatea edo ongizatearen estatua defendatu. Jakin beharra dago, abiadura handiko trena eraikitzeko kilometro bakar baterako suposatzen duela 400 irakasle edo 400 mediko urte batean. Beraz, oso tren garestia da, oso tren elitista, guztiok ordainduko dugulako, baino gero ez dugu guztiok tren horren sarrera edo biletea ordaintzeko aukerarik izango, gainera ingurumenean izango dituen ondorioak ezin dira kuantifikatu eta bestalde sozialki ere beste eredu bat defendatu nahiko genuke parte hartzailea gure beharrei moldatuta zen azken finean herrien arteko lokarriak eta lurraldearen bertebrazioa garrantzitsua da eta abiadura handiko tren honek ez luke hori bermatuko, ez da gainera azkarrago joango eta ez du inongo zentzurik. Itunean gobernuak sinatu nahi duen itun hortan bakarrik tramu txiki bat egiteko 1.000 milioi euro xahutu beharko genituzke eta kokoteraino gaude halako azpiegiturak egiteaz gero murrizketak zerbitzu publikoetan egin ahal izateko. Erokeri bat iruditzen zaigu, oso arduragabekeriko erabakia eta baita ere laukotarekiko leialtasun falta ikaragarria. Zeren ordura arte, orain arte, adostasunetara iristeko kapazak izan gara eta hau UPN, PP eta PSN-erekin geroa aurrera aterako balu, aurrerantzean horren ondorioak kontutan hartu beharko lirateke, zeren gu ez gara etorri edo aldaketaren gobernuak ez luke zertan UPN-ek egiten zituen azpiegitura eredu berberarekin jarraitu behar, ez da zorra handitzeko eredu berdinarekin, zein gainera bakarrik bankuei eta konstruktorei onura ekarriko dietenak. Guk ez dugu esaten ez dugula trenarik nahi, baizik eta beste motatako tren bat herrien arteko harremanak bermatuko dituena, ingurumenarekin sostenigarria, bai ekonomikoki eta sozialki. Politika kontuak alde batera utzita, aurrera egin dezagun eguraldiarekin. Gaurkoan ekainako 29 zerua hodeitsua egongo da Nafarroa osoan. Zaparradak lehertuko dira eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorrekin. Temperaturari dagokionez berdintsu mantenduko dira. Iruñe aldean gaur hodeiak egongo dira ere eta zaparradak emango dira. Mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean iparralderantz joko duena eta 19 eta 9 gradu arteko balioa izango da. Baztanen hodeiak nagusi, zaparradekin tarteka.
Mendebaldeko haizea ibiliko da eta 10 graduko minimak eta 16 graduko maximak emango dira. Bihar Iruña aldean goiza eguzkitsua egongo da, baina egunaren bigarren partean hodeiak agertuko dira, zaparradaren batekin batera. Mendebaldeko haizea izango da nagusi eta tenperaturak zertxobait jaitsiko dira. Baztanen goiza eguzkitsua izango da ere, dena den arratsalde gau partean zaparradak botako dituzten hodeiak sortuko dira eta mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperaturak pixka bat jaitsiko dira. Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin mago bat, ezta? Hori da, ni ala magoa, Alain Zulaika eta ni ala magoa ere ezaguna dena. Berarekin elkarrizketa dugu eta gainera truko bat eta dena, ez? Egin behar dugu. Bai, ikusiko dugu, zer daukan prestatuta. Eta bestalde batetik, Navarraldetik gaurkoan Angel Rekalde zuzendaria izanen dugu, izan ere gazte sari batzuk antolatu dituzte, eta horren inguruko xehetasun guztiak emanen dizkigu. Horren ondotik, ostegunero bezala, zaratak tartean saretik izanen dugu.